Nire literatik. Munduko idazleei buruzko hitzak eta iritziak. Direnak eta ez direnak. Iradokizunak eta iruzkinak. Zuentzat, nahi eran, buktegin. Albert Camus. Izurrite garaian izurria, Albert Camusen eleberria gogoratu dugu behin baino gehiago. Eta ez gu bakarrik, nunai dago horren erreferentzia. Euskeraz, izurria, Albert Camusena, Ibai Zabalek argitaratu zuen 1982an, eta Imanol Tapiak euskeratuta. Arrotza, L'étranger, Albert Camusena, oso itzulita daukagu gurera. Lehenengo itzulpena 70ekoa da eta Jose Mari Agirrek egin zuen, irakurzaian argitaratu zuen. Beste itzulpen bat badugu Kriselun argitaratuta, baita ere Jose Mari Agirreena, baina 86an 16 urte beranduago. Eta beste pare bat, bata daukagu Iria liburuetan, Xabier Galarretak egindakoa, 2000an, eta bukatzeko Josu Zabaletak egindakoa, Ereinen argitaratu zuna 2017. Beraz, Camus buruz hitz egiteko euskeraz badaukagu erreferentzi bat baino gehiago. Eta horretarako erabiliko ditugu bere produkzioa, bere obra, noski, edozein egileari buruz, hitz egin behar da bere bizitzari buruz, baina funtzean izan behar da erreferentzia berak egindakoa, bere obra. Eta bere obrari buruz hitz egingo dugu, eta baita berarekin batera sortu ziren pentsamendurako bide berriak. Beraz, gaur, Albert Camus. Albert Camusen sari importantena noski literaturan Nobel saria da. Baina harrigarria da olako sari bat eskuratzea oso gauza gutxi idatzi zitulako. Egia da gazte hiltzala jaiozan Argelian 1913an eta berriz 1960an hiltzan halako kotxe istripu batean. Baina bere funtsezko gauzak idatzi zituen 40. hamarkadan inguruan. Urte berean idatzi zituen Arrotza eta baita ere Sisiforen mitoa. Bata novela eta bestea saiakera. Baina hala ere biak nolabait zentzugabetasuna edo burugabetasuna edo aldrebeskeria edo absurdoaren testuak. Gero beste gauza hondirik ez. Antzerki gintzan ere ibili izan eta baita ere saiakeran noski. Baina, hala ere, 4 eleberri, haien artean aipatutako izurria, eta gero, antzerki 5 testu, eta 6 saiakera. Eta ez dago gauza hondirik. Baina, hala ere, kazetaritzan eta polemika zale moduan, eta hortan kontutan hartu beharreko idazlea da. Bere lehenengo hastapenetatik. Zeinetan, aurkitzen genuen erresistentzian eta Partido Komunistan konbat izeneko edo borroka izeneko egunkarian idazten klandestinitatetik. Polemika zale amorratua izan zen, Jean-Paul Sartrekin sekulako enkontru eta desenkontroak izan zituen, resistentzia garaian eta eskerreko giroetatik elkarrekin ibili ziren eskua emanda, baina gero 1942tik aurrera desenkontru erabatekoa izan zen, eta bakoitza bere aldetik ibili ziren, naiz eta beti biak eskerretik aritu. Baina funtzean horra atzean zegoen arazo nazionala eta Argelia. Kontutan hartu, Albert Camus Argelian jaio zala, baina gero Frantziaren alde lerratu zala eta Sartre alderantziz. Dena dela batzuek ikusten dute horren atzean funtsezko polemika bat. Bortzaren erabileraren inguruan. Sartrek onartu egiten zuen irautzarako bortza erabili beharra zeola, eta Camusentzat bortzakeria zan, indarkeria zan. Orduan, hortan erabateko desenkontroa izan zuten, guk gure inguruan ere askotan ikusi, bizi eta sentitu ditugun horietako bat.
Euskeraz irakurtzerik daukagun arrotza hortan, ona dio Mersol bere protagonistak. Gure gizartean amaren hiletan negarrik egiten ez duen orok du hiltzera kondenatua izateko arriskua. Izan ere, aipatu Mersol hori oso protagonista, alegia, oso persona indiferente eta soraio izan da, sekulako urruntasunarekin kontatzen duela bere amaren hilketa. Olazten da novela. Gaur ama hilda, edo atzo behar bada, ez dakit, ez zaio importa, ezer ez zaio importa. Empatia falta izugarria du. Eta ez bakarrekan bere amaren heriotzarekiko, bere heriotzari buruz ere, zeren berak hil egin du persona bat, eta kondena du, heriotzarako kondena. Eta hala ere, indiferentzia osoa da, absolutua. Horregatikan, absurdismoa litzateke, edo nolabait zentzu gabetasuna izango litzateke, Camusen aldarrekapena novela txiki honetan, baina gero baita ere, bere antzerkigintzan ere ikusten dugun, adibidez sitio egoeran, edo zuzenak izeneko bi antzerki testu haietan, ez? Hori, gehien batean, garatuzun Sisifoaren mito izeneko entzeguan. Eta hortan, aurkitzen dugu existenzialismoaren lerro bat, zeharo ezberdindu egiten dana Sartrerekin. Camusentzat ez dago, bizitzak ez du zentzurik, baina hala ere, bizi beharra dago, ez du onartzen suizidiorik. Eta existenzialista sartriarrak bizitza azkenean da egitasmo bat. Beraz, egitasmoan barruan bere buruaz beste egitea egin daitekela. Kuriosoa da, bi persona zeudela Euskaldun idazleen artean 70 hamarkadan hasieran Belgikan. Txillardegi idatzizun Elsa Selen garai hartan, eta utzi berria. Eta Jose Mari Agirre, Camusen itzultzailea ere, etan ibilitakoa, baita ere existenzialismoan aldetekan zijoazten. Baina biak, esan bezala, Sartre eta Camus bezala, bi existenzialismoaren bi aldetatik. Horra hor, personaia Elsa Selen txillardegirena, ia bere buruaz beste egiten dula, nahi gabe, eta beste aldetik Camusen arrotzaren aipatu Mersol protagonista hau, azkenean hil egitera dijoala, baina hobe da novela horren bukaeraren berri ez ematea. Zeren agian duen edertasuna handiena da bukaera. Eta bukaera horren aurrean utziko zaituztet gaur. Hurren arte.